Gure hezkuntza lana badoa aurrera, gure sustraietatik aniztasunera. Fedetik pertsonaren osotasunera, iturri zaharretik ur berria atera, ta egoak zabalduz etorkizunera. Ehun urte baino gehiago badira fedetik abiatu eta pertsonaren osotasunera doan bidea ikastetxeetan jorratzen hasi ginela. Indarrak metatu eta Kristau Eskola izena jarri genion pertsonak osotasunean heztea helburu duen egitasmoari. Eta gure bertsoak dion bezala, iturri zaharretik ur berria ateratzea da gure asmoa. Freskura berriarekin, nortasunaren zapore berberarekin. Esperientzia luzekoa, baina berria bai. Berrikuntza baita gure nortasun zeinuetako bat. Eta berria, belaunaldi berriak betetzen dituztelako gure ikasgelak, bere garaiko beharrekin. Bagoaz aurrera, hezkuntza lanean egoak zabalduz etorkizunera. Egungo premia tekniko eta pedagogikoei egokitzea eta aro berriek eskatzen dituzten aldakuntzak gure gain hartzea, gure egunerokoan txertatuta daude. Honen bestez, adi-adi eta erne gaude garaian garaikoa ezartzeko. Eskola modernoa eta malgua, bai, baina baita anitza ere. Ez handi, ez txiki, ez hango, ez hemengo. Denok batera egin nahi dugu eskolatik gizarterako bidea, bakoitzak barruan duen onena ateraz. Baloreetan eta baloreetatik abiatuta, hezkuntza komunitate osoari ikur bakar batek batzen gaitu. Erronka berriek eta ilusio berriek pizten dituzte goi zero ikastetxeko argiak. Behar gehien duten horien euskarri izan nahi du Kristau Eskolak, inor bidean utzi gabe. Gizarteak aurrera egingo badu, guztion ekarpenari esker egingo duela sinetsita, bata besteari ahal dugun bultzada ematea da gure goiburua. Pertsona bakoitzak bere ahalmen guztia garatzea da gure jomuga. Aniztasun honek hizkuntzan ere eragina du. Eta lehentasuna euskara sendotzea bada ere, eleaniztasuna sustatzen dugu. Txapela buruan harro daramagun arren, mundutik ere burua tente ibili nahi baitugu. Euskal gizartean txertatuta gaude eta eragile aktiboa izan nahi dugu etorkizuneko eraldaketa eragingo duten pertsonen heziketaren bitartez. Herri honen garapen kultural eta sozioekonomikoan parte hartu dugu eta parte hartzen jarraituko. Ikaslea da egitasmo guzti honen erdigune. Ikaslea eta bere hazkunde pertsonalaren urrats guztiak. Elkarrekin ematen diren urratsak. Gelan eta gelatik kanpo lantzen ditugu urrats horiek, beti tontorrera begira. Ikaslearen garapenera alegia. 126 ikastetxe, 8.000 hezitzaile eta 90.000 familiak osatzen dugun hezkuntza komunitate konprometituari deitzen diogu Kristau Eskola. Pertsonak osotasunean hezten eta gizarte kohesioa sustatzen mendeak daramatzagun arren, aurrera begira bizi den eskola. Tradizioari berrikuntza eransten diona. Kristau Eskola, iturri zaharretik ur berria ateratzen jarraitzen duena.